2010ko Bizkaiko bertsolari txapelketako txapelduna 957 puntugaz, Arkaitz Esmeraldes. Txapela zuri, maindi ta euri, neure aita ta amari, ta inspirazio iturri ziren, jurre baso ta kepari. Ta estenzinoz euskal presoen kolektibo guztiari, urtarrilaren 8 neube Bilbon egongo naz adi, baina txapela eta makila nola diren bi opari, nola aginte makila den hau, ta nien naizen agintari. Bada herri bat baketzu lotu, danain sumizioari, ta horregatik eskaintzen deutzat ondarruko